Saio hau, Ibarrako udalak eskaintzen dizu. Gora Ibarrako azoka eta piparra. Ibarra azoka eta piparra ekimenak 18 urte bete ditu aurten. Herriko eta eskualdeko nekazari eta abeltzainen lana ezagutarazi asmoz, hasi ziren azoka hau egiten. Urtez urte azokaren eskaintza areagotzen joan da. Aurtengoan barazki eta ganaduz gain, artisauen lanak, Euskal Herriko piper topaketak, 11 txokotatik etorritako janedanez osatutako postuak, denetik zegoen San Bartolome plazako eta Emeterio Arrese plazako postuetan. Azoka honen antolakuntzan, Auspoa elkartea aritzen da udalaren laguntzarekin. Lan handia egiten dute, esker honeko lana. Bueno, lana hilabete batzuk hasi genuen, pixkanaka, bai lehiaketarekin, bai postuekin, eta batez ere azken txapa, azkenen 15 hiru asteak izatea, behin postutako jendearen zerrenda daukagunean, kokapenak egiten eta planoak aldan txukunena eramaten, eta gero ja ostiralean hasi ginen muntaiakin, ostiralean montatu genuen zati bat, atzo arratsaldean plazako muntaia intzan, eta gaur goizean, baina ikusten dezuen hau dana, gaur goizean ja goizeko 8:00 dana martxan geneuken. Taldetan banatzea, batzuk atzo arratsaldean aituzian, beste batzuk gaur goizen, eta azkenengo taldea gaur eguerdi nahikoa dena biltzen. Saiatzea urtero, bai ekintza berezin bat sartzen, lehiaketak ere urtero saiatzea ematen bueltatxo bat, aurten berrikuntzaik handina, lehiaketan izan da, oain arte beti piparra egin izan dua, piparra da, eta aurten, Gildak ere indarra hartzen nahi due, eta aurten erabaki dute, piparra da kendu eta Gilda lehiaketa egitea. Eta bisa berrikuntza hoi. Eta gero plazan, urtero saiatze gare bai erakusketak egiten, argazki erakusketak. Eta urten argazki erakusketa hoi dijoa herriko txirrindulari hoi, eta Ibarran bizi diren txirrindulari hoien argazki erakusketa bat. Eta goain goz ikusetenagatik jende asko erakartzen nahi. Herrikoa gutxi hogei bagenekin zeintzian, baina beti gehitzeizu bat eman ibilizala eta despistatit zela. Eta gero herrian bizi diren txirrindulari horiekin da, kosta zaigu, espero de inorrez kalean utzi izana, eta gero lan izan da argazki biltzen, gaur egun argazkiak oso errex ateratzen dira. Oin dala 30-40 urte, etzan olako argazki zeig izaten. Eta kosta da, baina nik uste oso erakusketa polita gelditu dela. Ardatza da piparra, baina piparrakin bakarrik ez lehoke, igual gauza olako montaje bat iteik ez. Piparra da, jendea erakartze deu piparran aitzakiarekin, baina horren bueltan gero jaki ezberdinak eta plazan artisautza materialak eta bitxigintzak eta hori danak ematen dioten nolabaiteko osotasuna azokari. Hau sortu zen berez, bertako produktuak eta hemengo etxaldek eta azitze zituzten animadik eta erakusteko, eta pixkana onditzen junda, ez? Geroztikan Euskal Herriko pipar lehiaketa antolatzen hasi zen, 13. badeu, piper topaketa egiten dira ere bai, 8. 18. deu azoka, eta onditzen junda, pixka bat gunek aldatzen jundia, eta urte bat honea, bi gunetan pixka banatzen dugu dena, eta da gure herrian, batez ere ze sortzen den, eta ze lagunak dauzken ere gurekin nahi dutenak hemen beren produktua esaldu. Ibarrako piperra labeldun izena badeu, eta hemen produzioik handina hemen egiten da, ez? Badago beste zonalde batzuten egiten dena, baina berez hemen azitegiak ziren, eta hemen sortu zen bere eraldaketa egin zunean piparrak Ameriketatik ekarrik zuten hori Ibarran eraldatu zen bai. Emeterio Arrese plazako postuetan denetarik aurkitu zitekeen. Ibarrako baserrietako produktuak, Euskal Herriko pipermota ezberdinak,
San Bartolome plazan berriz, artisauen lanak, argazki erakusketa, merkatari elkartearen tailerra, azokako aniztasun horretan, postu ezberdinetan zegoen eskaintza, ezagutzeko aukera izan genuen. Argia soinean, istiraz jantzita. Egia esatean nahi bezunik azokau bakarra itet. Bestela gero zuzeneko salmentan nahitzen naiz eta azoka berezia izanik, nezako bakarra izanik, eska prestatzen dugu, aldan eta txukunena. Tokatzeana, esan dezagun, oraindik udara bukatzen gaude, udarako jenegoakin gaude, eta orduan pipar jendia, 3-4 klase, eta gero ja zelga, borrojak, bainak ebai baindiokan, azenaioa, remolatxa, kalabazina, ez dakit. Muzko uste izan da urtengoa. Txukun garaiz oso garaiz hasi zen, udaberria oso naintzulako, eta gero udara, pixkat txepetxe biligea, gora beratxua esan dezagun txarra ez. Pixkat, ni normalian inguru honetan saltzeten ez, nola baita eskaparat txiki bat edo izango litzake. Ja badie urte batzuk etortzen gela Ibarra eta bereziki bakailoa eta sarrintzarrak nobedade bezala urteen hasierako oso exito handia dakate eta gure berezitasuna bakailoa da eta bakailoa gehien bat Islanditik etortzen zaigu eta gazitua, gero gaur egun prestatuta etortzen da gezatuta baitare, listo jateko. Saltzen da. Lehengo jendeko txura handia daude oraindiken bakailoa jateko eta gazteke jarri ezke hori guztua jaten du. Prestatzeko kontu beste kontu bada, baina ezagutzea material produktua ezagutzen du, baina beti ikustek eta erresago geopikatzen da. Gazta zarra, gazta ekarri dut, eta horko 10 hilateko gazta da, kuretua, eta ke hartu gare bat dut, eta bestek ez errezetu dut gazen. Gaztatu bakarrik, ardi ditut, ardi behirik ez dut, eta dena ardi gazta egin du. Oso politia da, ondo egin da. Piperra eta bastante jende asko ibiltzen da, jendea. Jendea ibiltzen da baino, krisis handia da, eta boste egin da saltzia. Eta gazti xajertzen magazu gazta, ez da saltzea. Ni etortzen naiz Iparraldetik eta guk atekiak ditugu, beraz denak isterrak, foa gehienik eta kampaina buskat, ateki ekoizpenak. Nola gu baitugu ateak eta azten ditugu parteat, gero baitugu jende batzuk guetzat galgatzen dutenak ere ateak eta hortaik atatzen ditugu gure ekoizpenak. Gu egoaldean asko maite ditugu etortzera, jendek ez dute sobera, ez dakit foa eta ategi bela jatenan edo ukaitenan. Beraz gu etortzen gireik, urtean behin elu gira ere, beraz hortako ere elu dira usatiak. Dena berriz astea Amez gaizto batetik esnatzean Ibarran jam, desklazik gana gore bastante eskasten hasi da. Baina hondik amode basarritarrak badaukatera ganau dauzkau behiak eta txegor batzuk etorri dira. Behorrak ere bai, aztuak ere bai, eta hemen peri hontan, basarritarrak eta nahi dute ganaua, behiak ikusi, bere ganaua baino. Jendea egoardian, jende atentzio gehiago ematen duena da, dauzkagu hor, atak, oiuak, txerrikumiak, alderi batetik basarritarrak beak ere bizkat motibatzeko, behantzako ere bate enpoli bat pasatzeko hemen. Eta bestetik, bizkat herrira kaletarrak ikusteko zer dagoen, ze ganagu, zer dagoen, ze pizti, bai, neko eskentza zabala. Ibarrako elkartean gaude eta
bueno, pixkat azoka dinamizatzeko tailer bat monstatu dugu, umentzat, da eskulanak egiten dutuze. Eta, bueno, oain txasi geha, marretan, aste geha, eta ordu bakata kaldea bukatze dugu. Bueno, pixkat umeak entretenituak egoteko, eta, bueno, azoka pixkat ere, asmo edo beste gauza bat emateko. Importantea da merkatarientzat egun hau, ikusten da hobeto bere lana eta kalean bertan daude denak bilduta eta beraien elkarrekin lan asko egiten dute, Ibarrarentzat, herriarentzat, eta bueno, oso importantea da. Irribarre bat eskaini zenidan ezina zirudien. Azokaren barruan lehiaketek tarte berezia izaten dute. Tolosaldeko ezte lehiaketa egiten dute San Bartolome plazan. Bertan eskualdeko 11 erlezainen lana baloratu zuten. Gaur kontan nahiko udaberri ona izan da eta horren seinale 11 erlezainek aurkeztu du eztia. Eta akazia asko, aurten akazi urteare izan da eta nabaritzen da. Eta pozik, jende aurkeztu dalako eta nabaritzen da ezti urte ona izan dela. Tolosalden izaten dien eztik izatei edo akazia badaola eta gero milalorek. Akazik aurkeztu die eta milaloretan ere nabaritzen da akazia tokeoi. Eta gero bat edo beste ere badago, handik ez ditugu dana bukatu, baina txilar tokeoire badaukeanak eta orokorren esango nuke oso ezti berexi eta goxok. Baloratzeko kontutan hartzen dienak alde batetik ezetasune, dala parametro garrantzitsu bat eztita. Eztik esaten diulako dauken ezetasune, eta horrek ezetasun altua balin badauka, ezti horrek denborarekin fermentatzeko aukera daukelako. Orduan, prozedura bada, hoi da, 18 baino gutxigo euki bardo, anoserke txilarra dala. Gero eukitzen dugu kontutan aurkezpena, azkenen lehiaketa bada, kanpoko itxura, ez die garbie dagoela potea, tapa berria dala, ez dala tapa erabili bat. Gero bigarrenik kontutan hartzen da, egoera hor ikusten deuna da, ez die ondo filtratu dala, bere maduradoren denbora bat eukidola, enbasatzeko garaien ere garbitasuneak eta eukidiela kontutan, eta ez dia barrutik, ez dia bera garbia dagola. Gero usaimena izaten da, beste parametro bat, eta usaimenek ez di batzu dare, usai gehiago daukanak, o gutxigo daukana, segun ze loralditi datorren. Baina ez di batek euki bardona da, usai garbia. Ez du euki behar, ez dakit, kehauspo asko erabili balin badu erlezainak, usai hori nabaritu iten zaio eztiari. Edo ez dakit, piparrak erabili ditun edo piparrak iten joan leku baten enbasatu balin badore, usai hori da, usaiak asko hartzen ditu eztiak. Orduan, euki bardo, lore usai hori edo garbi usai hori euki bardu. Azkenen, subjetibo nada naia, da azkenen zaporea. Zapore goxo eukitza, ekilibrioi, hauan erakargarri itea, eta hor ja subjetiboa da, zeratik epai maien pixka gustoare kontutan egoten da. Gustoare nahi o nahi ez pixkat iten da. Epaimaiak lan zorrotza amaituta, bidatz saizek eramandeko eztiak lortu ditu puntu gehien. Bera da Tolosaldeko ezti lehiaketako irabazlea. Oso kontentu, egia esan, oso pozik. Beti aurkezte deuta esperantza txiki da bada beti, baina bueno. Olagotan ez dakete nola aukeratzen azte ezti ekarri, ez pote ekarri? Guk bi ezti mota inditeu aurten, akaziana eta milalorea, eta bitatik ekarri deu. Eta, beti azkenen ez duzu aukerak eta hondik egiten. Potea garbi eta ikustezu pixkat gala gainetik itxura ona daukana ekarri eta...
Ibarrako azokan dagoeneko klasiko bat bihurtu da Euskal Herriko lehiaketa gastronomikoa. Bertan herri ezberdinetatik etorritako elkarteetako kideek bi lan egin behar zituzten. Alde batetik aurtengo berrikuntza zen Gilda. 8 gilda egin behar zituzten ozpinez ondutako piparra nahita ez gehituz. Bestetik Ibarrako piparrarekin egindako 6 pintxo egin behar zituzten. Guzti hau epaitzeko, Euskal Sukaldaritzan zeresan handia duten 4 aditu aritu ziren lanean. Hilario Arbelaitz, Zuberoa jatetxekoa, Roberto Ruiz Fronton jatetxeko sukaldaria, Matias Gorrotxategi Julian Erretegikoa eta Juanjo Mendioroz gastronomia kritikaria. Zeraman, igual 3-4 urte, bai jueza, bai jendeak eta eskarea bat, nola Gilda hemen gore gauz importantea dan daula, aber zergatik ez gendun, lehen oite ezan piperra da eta pintxoa, eta aber zergatik ez gendun aldatzen, da Gilda egin da, eta, elkartean bertan, elkarrizketa, ez, itzein dugu asko, eta, deziditu gendun, berrikuntza egitea, hola. Euskal Herri puntu guztitatik, badauzkagu Bizkaitarrak, badauzkagu Nafarrak, eta Donostitik, Euskal Herri guztitik. Merkantzia izatera, txon-txon gilo lan eskumerke, zendaki utxagera pena merezi izan du, ez? Aztia, Gildan mundua oso berezi izan du dagoen artean aspaldik urtitan aperitibo bezala eta imagin berri bat matere Gildai eta produktu horrei, oso egila esan pozgarria izan du, eta nik uste jendiak landu dula asko mundua guan arte iten ezuna, eta oso txapelketa polita izan du da, eta nik uste hemendik aurreare jendiak gehiago saiatuko dela, baina pena berri izan du. Maila oso ona, beti izaten dakio 18 lankideen artetikan betire diferentziak egoten dira, ez? Batek bestia baino pixka bat tradizioko dia, bestia berriz euneratuak, eta izan du dira oso gusto bereziak eta produktu desberdinak, adibidez, ostra eta holoko gauza sartu dituztenak Gildakin batian eta piparrakin, eta interesgarria izan du da. Egia esan imaginazioa ez da gelditzen, ez? Imerda seiatu eta bilatu landure bai, eta gero norbean gustuari importantia da. Ezin dena da askotan, zerbait nahi baldin bazu berri jain, baino berda baita ere gauzak berden tokilan, esaten den bezala hanka lurrian eta buruare bere tokilan, pintxuatan bai, ez? Berria bai, baino, nortia galdu gabe, bere produktuak eta bere forma eta erantzun amateko, azken finean, abian berdu importantia, ez? Berria bakarra delako ez, abian ona baldima da, hoi da importantzia. Lehen daizi bi juten galdeka batetikan, gero beste bi beste aldetikan, eta azken bukaileran iten dugu alkartu eta ez diritu dugu, eta gehien batian adozioten ga, Eta dudo baldin badakogu berriz probatzen dugu azken plateroitan eta seitzen dugu. Epaileek beraien lana amaituta, Gilda lehiaketako txapela etxean geratu zen. Ibarrako Xepel elkarteko Alberto Zubelzu eta Carlos Atxegak irabazi zuten lehiaketa. Bigarren postua Patxi Lago eta Jesus Orkajo Donostiarrek lortu zuten. Hirugarrena berrez Jose Mari Barriola eta Jose Luis Lopetegi Ibartarrek. Sekreto, ez genekin azkenen Gilda asuntua batzuk esate du, beti berdina izateala, antxoia, azeituna eta hola, eta gu pesatu genuen, zehozer berezi eman margen duela. Zehozer desberdina margen duela, pixkat, gauza galdatzeko eta orduan pesatu genuen, obligatorio zen Ibarrako piparra sartzea, eta geho aparte, ne uste, iraztu den produktu bat izan dela, egin dugu gelatina bat bermutana. Orduan, gelatina bermutana, Ibarrako piparra, geho jarri dugu olagarroa de bai, eta geho, zeituna. Ide original, beti bezala. Familian. Juntatzen da, eta, bingo du, beste ingo du, probatuko dugu. Azte betelen lau proba bostingen ditun da, goizona iruditu zaigun da, horikin eta horrek eta azkenen, txapela jarri dut, eta jazta, nire zei gabe. Y la familia también participa, porque normalmente un mes antes o 15 días antes les hacemos a la familia unas pruebas y ellos eligen y lo que elige la familia es lo que va para adelante. Pixkat aldaten, feri bat beti berdin jaiten bada azkenen beti galditu, gauza desberdin egin behar dira.
Orduan, piperrena da azkenen, ja urte asko zamakin da, Gildak beste asunto bat eman den ferionek. Pintxo lehiaketari dagokionean, pintxo honenak Patxi Lago eta Jesus Orkajo donostiarrek prestatutakoak izan ziren. Bigarren postua Juan Mazaldua eta Joseba Trabasa Tolosarrek lortu zuten. Hirugarrena berriz, Jesus González eta Jose García Ermuarrek. Ia urtero zaila da guretzat pentsatzea ze pintxo egitea, baina gurea da beti begiratzea nunbait, zer dago berri, eta aurten erabaki dugu bakailu bazalarekin, soporte bezala pintxo bat egitea. Gero jarri dugu miga de pastor eta mermelada de guindilla. Eta horrekin dena juntu egin dugu pintxo oso on pintxo. Muchas pruebas y todo el día dándole vueltas, un día Chus, otro yo, probando la gente de la sociedad y bueno, ha salido muy bonito, muy bien ha salido. Saio hau, Ibarrako udalak eskaini dizu. Gora Ibarrako azoka eta piparra.